Frontoi laburra eskuz jolasteko ez ezik pala motzaz eta paletaz jolasteko ere egokia izaten da. Kantxak 36 metroko luzera eta 10 zabalera izaten du. Aurreko paretak 11 metroko zabalera eta 9 metro eta 50 zentimetroko garaitasuna. Txapa lurretik 95 zentimetrotara jartzen da. Kuadroen artean 3 metro eta 50 zentimetroko tartea izaten da. Pelotan eskuz aritzea erarik naturalena eta lehenbizikoa dela dio zenbait autorek. Datu hau oso fidagarria ez den arren, eskuz egiten den pilota saioak badu beste modalitateekin alderatu ezkero, abantailan nabarmen bat. Hau da, eskuz edozein motatako frontoitan jolas daitekeela. Bai horma bakarrekoetan, bai trinketean. Nahikoa da tokian tokiko arauak errespetatzea. Eskuzko saioetan, profesional eta afizionatuek 101 eta 105 gramo bitarteko pisua duten pilotak erabiltzen dituzte. Pilotariek beren eskuetako unerik ahulenak ederki asko ezagutzen dituzte, eta pilota astun horien erasotik ahalik eta hobekien babesteko takotxoak jartzen dituzte. Eskuz jolasteko bi era nagusi daude, banaka eta binaka. Binakako saioetan bi pilotari bikote aritzen dira aurrez aurre, bata bestearen aurka eta sakea 4. kuadrotik egiten dute. Bikoteko batek atzelari lana bete ohi du, atzekaldeko kuadroak babestuz, eta besteak aurrelariak aurrekoetan egiten du jokua. Banakako saioetan bi pilotari aritzen dira eta sakea 3. kuadrotik egiten dute. Frontoi laburrean egin ohi den beste modalitate bat pala motza da. Pala hau pago egurraz eginikoa izaten da. 51 zentimetroko luzera izaten du eta 650 gramo inguruko pisua. Kirolariak tresna hobeto heltzeko edo kola moduko gai bat jartzen du eskulekuan. Modalitate honetan erabiltzen den pilotak 95 eta 90 gramo bitarteko pisua izan ohi du. Pala motzaz, sakea egiteko errebotetik 2 metrotara botatzen da pilota eta beste modalitateetan bezala aurreko 4 kuadroak airez garaitu behar dira pasa egin gabe.